Gaurkoan, idazkera zientifikoa zer den eta nola erabiltzen den ikasiko dugu. Idazkera zientifikoa oso zenbaki handiak edo oso zenbaki txikiak adierazteko erabiltzen den metodoa da. Zenbaki oso luzeak era laburrean adierazteko ere balio du. Zientzian erabiltzen denez, hortik dator idazkera zientifikoa izena. Idazkera zientifikoa modu honetan osatzen da. Batetik, 10 baino txikiagoa den zenbaki bat daukagu. Eta ondoren, bidertzen, 10 ber edozein zenbaki erreal izan genezake. Zenbaki erreal hau, positiboa denetan, zenbaki oso handiak adierazteko erabiltzen da. Zenbaki erreal hau negatiboa denetan aldiz, zenbaki oso txikiak adierazteko erabiltzen da idazkera zientifikoa. Beraz, 10 baino txikiagoa den zenbaki bat bider, 10 ber zenbaki erreal bat. Zenbaki sistema amartarretik idazkera zientifikora nola pasatzen den ikasteko, hemengo 4 adibide hauek garatuko ditugu. Lehenengo adibidean, zenbaki sistema amartarrean daukagu 12.560.000 zenbakia. Zenbaki hau idazkera zientifikoan adierazteko lehenik, 10 baino txikiagoa den zenbaki bat lortu beharko genuke hemengo zenbaki hontatik. Hori lortzeko zenbaki amartar bat adierazi beharko dugu. Koma, biaren ondoren jarriko bagenu, 12,56 zenbakia lortuko genuke. 12,56 10 baino handiagoa denez, ez da hemen adierazi beharko genuken zenbakia. Hori dela eta, koma, bataren ondoren adierazita lortuko genuke, 10 baino txikiagoa den lehenengo zenbakia. 1,256. Ondoren, idazkera zientifikoarekin jarraituz, idazkera zientifikoa osatzeko, zenbaki erreal bat falta zaigu hemen, osaera atalean adierazi dugun moduan. Zenbaki erreal hau zein den erabakitzeko, hauxe da egin beharko genukena. Guk, koma, bataren ondoren jarri dugu. Koma hori, zenbakiaren amaierara emateko, zenbat aldiz mugitu beharko genuken kontatu beharko dugu. Koma bataren ondoren baldin badago, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7 aldiz mugitu behar izan dugu jatorriko zenbakia lortzeko. Ondorioz, 10en berretzaile izango den zenbakia kasu honetan 7 izango da. 7 hau positiboa izango da. Zergatik? Esan dugun moduan, zenbaki handiak adierazteko orduan, zenbaki erreal hau positiboa izango delako. Hurrengo adibidearekin jarraituz, 8.700.000 zenbakia idazkera zientifikora pasa nahi dugu. Lehenik, berriz, 10 baino txikiagoa den zenbakia lortu beharko genuke. Kasu honetan zenbaki hori 8,7 izango da. Hau da, 8aren ondoren adieraziko dugu koma, eta modu honetan 10 baino txikiagoa den zenbakia lortuko genuke. Orain, 10en berretzailea zein den erabakitzeko, aurreko adibidean egin dugun moduan, guk koma 8aren ondoren jarri dugunez, jatorrizko zenbakia lortzeko koma hau zenbat mugitu behar dugun kontatuko dugu. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Kasu honetan ere, adierazi nahi dugun zenbakia handia denez, 10en berretzailea positiboa izango da. Hirugarren adibide honetan 0,00013 zenbakia daukagu eta hau, zenbaki txiki hau, idazkera zientifikora pasa nahi dugu. Lehenik, aurreko bi adibideetan egin dugun moduan, 10 baino txikiagoa den zenbaki bat lortu behar dugu. Kasu honetan, inoiz ez ditugu zeroak kontutan hartzen 10 baino txikiagoa den zenbaki hau lortzeko. Hau da, laburtuz, 1 eta 10en artean dagoen zenbaki bat izango da beti hemen daukaguna. Kasu honetan, 1 eta 10en artean dagoen zenbaki hori lortzeko, 1,3 zenbakia adieraziko genuke hemen. Idazkera zientifikoaren bigarren zatian, bider 10 ber zenbaki erreal hau erabakiko dugu orain. Hori egiteko, aurreko adibideetan egin dugun moduan, koma guk bataren ondoren jarri badugu, jatorrizko zenbakia lortzeko koma zenbat aldiz mugitu beharko genukeen kontatuko dugu. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. 6 aldiz mugitu behar izan dugu koma, baina kasu honetan idazkera zientifikoan adierazi nahi izan dugun zenbakia oso txikia denez,
berretzailea negatiboa izango da. Azkeneko adibidean ere, 0,00054 zenbaki txiki hau adierazi nahi dugu idazkera zientifikoan. Horretarako, 1 eta 10 artean dagoen zenbaki hori lortuko dugu lehenik. 5,4 izango da, 10 baino txikiagoa den zenbakia kasu honetan. 10en berretzailea erabakitzerako orduan, kasu honetan ere zenbaki txiki bat adierazten ari garenez negatiboa izango dela argi daukagu, eta orain, koma zenbat aldiz mugitu beharko genukeen kontatuko dugu, jatorrizko zenbaki hori lortzeko. 1, 2, 3 eta 4. Ondorioz, -4 izango da 10en berretzailea. Orain, alderantzizko prozesua nola egin ikasiko dugu. Hau da, idazkera zientifikotik zenbaki sistema amartarrera nola pasatzen den ikasiko dugu. Kasu honetan, zenbakiak modu laburrean adierazita izatetik, zenbakiak modu luzeagoan adieraziko genituzke. Horretarako honako 4 adibide hauek ikusiko ditugu. Lehenengo adibidean, 2 bider 10 bersei zenbakia idazkera zientifikoan adierazita daukagu, eta guk zenbaki sistema amartarrera pasa nahi dugu. Horretarako, hemen 10 baino txikiagoa den zenbaki hau adieraziko genuke lehenik gure zenbaki sistema amartarreko zenbakian, eta ondoren berretzailean adierazitako pauso kopurua egingo dugu. Positiboa denetan, pausoak eskuinaldera egingo genituzke zenbaki handiak lortu nahi ditugulako, eta berretzailea negatiboa denetan, pausoak ezkerraldera egingo ditugu zenbaki txikiak lortzeko. Lehenengo adibidera bueltatuz, 2 zenbakia daukagu hemen, eta orain, 6 pauso eskuinaldera positiboa delako egin beharko ditugu zenbaki sistema amartarrean zenbakia lortzeko. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6, hau da, 2 milioi zenbakia lortuko genuke, 2 bider 10 bersei idazkera zientifikotik zenbaki sistema amartarrera pasatzerako orduan. Bigarren adibidean 5,45 bider 10 berzazpi zenbakia daukagu idazkera zientifikoan. Aurreko adibidean ikusi dugun moduan, lehenik 10 baino txikiagoa den zenbakia adierazi beharko dugu berdintzaren beste aldean. Ikusi duzuen moduan, koma gabe adierazi dut zenbakia. Orain, koma dagoen lekutik, 7 pauso eskuinaldera egiteko eskatzen dit 10en berretzaileak zenbaki sistema amartarreko zenbakia lortzeko. 5aren ondoren, koma genuenez, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Hau da, 54 milioi eta 500.000 zenbakia lortuko genuke. Hirugarren adibidean, berretzailea negatiboa da. Ikasi dugun moduan, berretzailea negatiboa denean, zenbaki txikiak lortu nahi ditugu. Horregatik, 3 zenbakia adirazi ondoren, koma 3aren ondoren dagoela suposatuz, koma hau 3 pauso ezkerraldera mugitu beharko dut, negatiboa delako 10en berretzailea. 1, 2 eta 3. Ondorioz, 3 bider 10 ber minus 3, 0,003 zenbakia litzateke zenbaki sistema amartarrera pasata. Azkeneko adibidean 2,6 bider 10 ber minus 5, hasteko 2,6 zenbakia berdintzaren beste aldean adieraziko dugu, koma adierazi gabe. Orain, koma adierazita genuen lekutik, 5 pauso ezkerraldera egiteko eskatzen digu 10en berretzaileak. 1, 2, 3, 4 eta 5. Ondorioz, zenbaki sistema amartarrean 0,00026 zenbakia lortuko genuke. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.